bezala, eta hastean 2 orduz. Pentsatzen alduzue horrek ez duela hizkuntzan ikastea bermatzen edo ez zagon irakasle formatuik ongi erakusteko ez da, eta ekarri dut baita ere eskola hortan erikek oparitu zaten beraien liburuen. Ikusiko duzue estetikoki ez dela munduko liburuek erakargarriena, erekitzen bali baduzue, ez du kriston gogoa ematen, guazen kasuera ikastera eta ze berri eta ze erakargarri den folkloreakin nahiko lotu dago, eta ez dakit, hain begiristako da, baina gehiena polonieraz dago. Orduen, kasu jarrek irakurketa hona zuten, hau balen bada orain arte duguna, seguro sortzen duguna hobea izango dela, orduen hortik beraien arrakasta. Eta horrekin batera, 2018an Danskeko unibertsitatean sortu zuten etnofilologia kasubiarra. Hor unibertsitateko karrera bat da, eta hor formatzen dire etorkizunean irakasle izango direnak, ez bakarrik irakasle, baino horietako batzuk irakasle izango dire eskola honetan. Orduan lehenengo aldiz profesionalizazio bat eman da gaian. Hezkuntzan alorrean honetan ari dire. Gizarte ekimenetan, igual ezagunenak zaizkigunak edo korrika, kasuerrek korrika etxekotu dute. Ezagutu zuten 2018an egon ziren Bilbon, bukaera bestan, eta harritu delitu ziren, horrek sortzen zuen indarraz, baturaz, eta korrika, igual, barnetik ez da inara esabentzatzea, baina kanpotik behiratuta nahiko ekimen sinez behitza da. Arraroa, bitxi eta arrakastatu eta ez dakit zenbateraino garen konstiente horren ezoikotasunaz, etxekotu zuten. Eta aurten ingo dute 3. edizioa. Urtez urte, ibilbidea luzatu dute, orain ere ez dakitu, untakoan 10 kilometro izango diren, ezin dugu imaginatu gure korrika bezalako ekimen bat, baina egitea bera deitzen da kasubiarren batasuna. Kasubiarren batasunaren lasterketa. Eta, hoi ere elkar ezagutze horren ondorio zuzena. Eta gero, gazteekin izango lanketa hortan, maketa lehiaketa. Hau ez da guri kopiatuet, ez gara denan iturri ere, baina arrakastatu da. Radio Kasebe da bertako irrati bat, gero sobestuko batzut horri buruz, eta urtero antolatzen du gazteenako lehiaketa bat. Lehiaketan irabazle, diskoa argitaratzen dute. Eta urtez urte lehiakide gehiago daude, funtzionatzen duen formatu bat da, gero hortako sortzen diren abesti guztiek irratien batzen dire, eta azkenean sorkuntza bultzatzen da kasubieraz, kasu honetan kantatzen, ez? Interneten deitzen da Kasubski Idol, eta kantak eta badire, nahiko pop, baina, hoi ere badute. Gero bertze ekimen, gizarte ekimen bat niri bitxen zitzaitena izan zen, liburutegi ibilterie. Furgoneta bat, ezakit pasatzen zen kasuaren furgonetekin, baina furgoneta bat hartu zuten, barretik berritu, liburutegi bat ari zuten, kasubierazko liburuekin bakarrik, eta herri gaten dire, ezakit urte osoan zeharrez hotza egiten duelako hitzetan, baina ez dela udaberri eta uda garaian, herri ibiltzen dire, furgonetakin liburuek trukatzeko, ez? Liburuek guzteko. Eta hoi ere, ekimen interesgarria. Teknologian, badago, hau da webgune bat, berrikuntza teknologikoa kasubieraz bultzatzen ari dena. Uste dut,
10 bat pertsona direla hor aktibo direnak, ez pentsa ere masa bat denik konta nahi dena, baina, orain arte dituztenak Wikipedia kasueraz sortu eta betetzen nahi dire. Datuek ekarri ditut, pixket, dena hain baikorra eta hain, ez izateko, ez urruntzeko ere realitatetik sobera. Euskarazko Wikipediak 298.000 artikulu ditu eta kasuerazkoak 5.000 berrehun. Hor dago, arrame dute lanketa nahi direla, baina, neuren. Badituzte sistema eragile batzuk itzuliek kasulienara, iztenien digitalizazioan ere lanean nahi dire, eta badago hor taldetxo bat martxan. Bertze ekime, edo alderdi bat hizkuntza biziberritze honetan eragiteko bertze esparru bat da hizkuntza politika. Kasuiarrek ordezkatu daude Poloniako parlamentuen, 480 parlamentaritik 20 dire kasuiarrak, eta 2008an lortu zuten izendapena edo aitortza eskualdeko hizkuntza bezala. Honek edo erran nahi, hizkuntza ofiziala denik Polonian, baina lehenengo aldiz Poloniako hizkuntza gutxitu baten existentzia aitortu, onartu zen lege batean. Orduan, honek eman zizkien eskubide batzuk, orain baliagarri zaizkienak adibidez, udaletan seinalizazio guzti bi hizkuntzetan egiteko, adibidez, kasueraz ikasial izatea eskola publikotan ere aitortza bi ordu horiek, aurreazkoak diren bi ordu horiek honi esker lortu zituzten, eta bada oinarri administratibo bat borroka hortan aintzinean dilteko. Badaude bertze hizkuntza gutxitu batzuk Polonian inolako aitorpenik ez dutenak, eta seguraski lortuko ez dutenak bederen etorkizun hurbilean, nahiko gogorrak dire hortan. Eta hau da nola ditzen den, eta 2008an onartu zuten. Hizkuntza politikan orain udaletan teknikari edo hizkuntza teknikari figura sortzeko lanetan nahi dire, nahiko hasieran niken, baina, ari direnak eta hortan. Eta medioak. Ze medio dituzte kasuiarrek? Nagusie, Radio Kasiebe, hemen argazkian ikusten du logoa. Radio Kasiebe da 2004an sortu zen irrati bat, bertako irrati entzunena da, eta kasuieraz eta polonieraz emititzen du. Hauek diren maketaliaketan moduko hori antolatzen dutenak, eta horretan du lan Eriken amak, Ana deitzen da. Eta orain arte biziberritze ekimen gehienak irratien bidez sustatu dire. Gero lortu zuten elkarte bat sortzea horretako bereziki, baina motorea urte luzez irrati izan da. Hemen komunitate bat sortzen du irratiak eta hemen ere badakigu horretaz. Gero, aldizkari batzuk dituzte, adibidez Skra aldizkari hau, aldizkari kultural bat da, eta kasueraz bakarrik dago. Bi astetik behin argitaratzen dela, eta badute bertze aldizkari bat, hilabetean behin argitaratzen dena, Pomerania deitzen da, duela ez dakit zenbat urte, historiko aldizkari zarrena da, baina ez da kasueraz bakarrik argitaratzen, kasueraz eta polonieraz argitaratzen da. Ez dute egunkarik kasueraz, baina bai badute
Pomerania iparraldeko egunkari bateko gehigarri batean horri bat. Orduen, nor da deitzen da gehigarri hori, hortziralero argitaratzen dute, ematen dute egunkariekin, eta nor da gehigarri horretan horri bat dute kasuiarrek. Ez beti kasubieraz eta azkeneko urtetan horko arduradunan erabakiz ez da zaindu bereziki kasubieran presentzia. Kasubiai buruzko gaiak dire, baina ez beti hizkuntzan eta hor daude borrokan. Telebistan ez dute telebista propioik, baina telebista publikoan badituzte astean bi saio kasubieraz. Eta telebista publikoan, historikoki zaila izan zaie gehiago lortzea, orduan inzuten apostue telebista pribatua sortzeko kasubieraz. Eta niretako diren nahiko bitxia izan zen horren bilakaera. Sortu zuten kate pribatua, kasubieraz, nahiko ez zuten kate handi bat sortu, baina zaindu zuten kalitatea eta edukien lortu zuten gainera publizidadea eta kasubieraz egiten zuten, lehenengo aldiz baita ere publizidadea, eta bar. Ze pasatu zen, inguruko kate pribatuek kompetentzia ikusi zutela, eta orduan hasi ziren beraiek ere programa batzuk kasubieraz ekoizten. Horrek zekarri zen, kasubieraz ekoizten eta baliabide gehiagokin eta hobe. Ze pasatu zen, kasubierazko telebistak porrotin zuela eta etxi behar izan zuela. Baina, bertze katetako kasubierazko programek segitu zuten. Hori da bidea egitean albotorietako bat. Gaizki atratzen zaizulaik ere, igual akitzen duzu hasi zaren tokin baino egoera obia. Orden horren badago irakaspen bat. Eta hori da bizi berritze ekimenei buruz errangain atzuena. Etzi edo, zer dugu guk etorkizunera behire egiteko edo elkarranatzeko. Azkenean, elkar ezagutu dugu eskolako proiektu bati esker. Eta kasualidade pile bati esker gauza gehienak bezala, ez? Orduan, elkar ezagutze horretan ez da bakarrik, ez dugu helburu jakin eta finko eta nolabait biztaratu zertan akitu nahi dugun eta ekin dugu. Oneraino egibatzen gara, orain baiaberak ditugu bertze zerbait iteko. Proiektu hori bukatu zelaik, txikiak handi proiektua, pentsatu ginen, jazta, bukatu da, gure harremana ez du, nondik segituko dugu. Bukatu zen txikiak handi, bukatu zen Nafarroainez Baztanen, eta etorri zen bertze aukera bat. Donosti izan zen Europako kultura hiriburu, Poloniako hiri batekin batera, Wrocław hiria. Hegoaldean dago, ez dago kasubiatik hurbil, baina bertan ere hizkuntza gutxitua dute. Eta hor etorri zen, hiriburutzan baitan aukera elkarlanean segitzeko. Bi proiektu etorri ziren, bat hitzarriak deitu zena, eta hitzarriak zen Europako hizkuntza gutxituen topaketa bat zertako praktika arrakastatsua konpartitzeko. Lehenago jarri duten adibide berrekin, Euskaldunen konpartitzeko zer zen korrika eta nola antolatzen zen eta nork eta nola finantziatzen zen eta zer ongi antolatzeko, ongi azaltzeko zer ziren ekimen horiek bertze komunitate batzuen aintzinean, adibidez rektoiak edo kasubiarrak. Kasubiarrek parte hartu zuten
eta egin zituzten beraien ekarpenak baita ere. Proiektu hemen aurkeztutako batzuk azaldu zituzten. Hortaz gain, etorri ziren baita ere 2016 urtean hizkuntza eskubideak bermatzeko protokoloa sinatzera. Urte bukaeran aurkeztu zen, oraindik ere lanketan ari dire horren aplikazioa beire, gizarteko esparru desberdinetan aplikatuko delako, baina hor parte hartu zuten. Orduan, ja, 2018an hasi, 14an hasi, 15an Nafarroainez, 16an Hiriburutza eta 17an zer. Ja eginen, horreitu, eskolako proiektu honi bueltakera. Erikekia bere garaian inazuen bere galdera. Eta nola egingo dugu. Garabideen bitartez, eskola bat nola sortzen den, zer behar den, zer ez den egin behar, galdera guzti horiei erantzuteko edo erantzuten saiatzeko garabide izan zen medioa. Eta oiniken ere garabideekin gaude lanketan. Nik garabide egiten dut lana, hor batu ziren bideak, ez? Honekin erran etzia behire, etorkizunera behirako proiektutan kasuarekin, lanketa intentsiboa izan dela, pentsa zein izan den azkeneko laburtetako ibilbidea. 3 urteetan lortu bali badugu eskola bat eraikitzea eta gainera ez dugu erakunde handi bat finantziatzen eta ezakitola diru iturri handi bat, ez dugu 50 pertsonako lantalde bat, baizik eta gogo haunitz eta eskuguti, hala ere badugu margena. Entzirako, ze garpen egiten aldugu guk kasubiarrei edo kasubiarrei guri edo bertze hizkuntza komunitate batzuekin. Nik ezakit, baina pentsatzen dut igual zuek jakingo duzuela edo bederen elkarrekin ari batzen algarela irudikatzera, ez? Uste dut garrantzitsua dela amesten ikastea, ametsen teknika hori ongi mamintzea. Pentsa gure aitatxi, amatxek, gure antzinekoek diktadura batean imaginatu zutela, amestu zutela euskeraz bizi ahal izatea. Hizkuntzak inolako errekonozimendu iketzuen momentu batean, ametsa da, lana ingo dugu euskeraz. Edo eskolan euskeraz zaituko gara. Edo hango gara udaletxera eta horren primakiek euskeraz egongo dire. Hoi amestea da, erokeri handi bat eta utopia bat. Egin zuten, eta bide hortan desente lortu ere bai, intensidade desberdinekin eta nabardura guztiekin baino lortu zen. Eta lortu da, guazen amestera edo gu ja egatu gara historia bukatu ezagoen momentu batean, ez? Bizik dago hau dena, ez? Orduan guk ere izan behar dugu gai, nire ustez, amesteko, eta igual kasu beharren bide hau bada, ez? Lehenago auzo lana baldin bazen auzo mailan eta herrikoekin eta igual orain auzo lana Europan da, edo munduen da. Kasu beharrekin harremanetan egoteko distantziaz ez daude hain urrun, iduriru antxe dagoela Polonia lurralde urrun batean, baina Berlinera batea gaur egon ez da haintzaia, urbileko bidai bat da, eta kasubia Berlinetik urbil dago orduan. Hortik errestasuna dugu. Komunikabideen aldetik gaur egun ze kostatzen zaigu Skype, WhatsApp edo bertze edozein bitartekoak erabiltzea harremanean egoteko, kontaktuan egoteko, igual auzo lana horrata datu behar dugu, ez? Horren, nik planteatu nahi azkizuet 3 galdera, ez? Lehenengoa, eriken adibide dagoetatuta hortxe duzu galdera. Zenbat erik daude zuen baitan?
adin 10 urte ditu, horren adinekin kalkula egiten bali baduzu, igual hortik baduzu referentzia bat. Baina, bueno, honekin erran nahi dutena da, haur batek, hizkuntza gutxitu bateko haur batek inzuen galdera bat izan zela txingarra, ez? Sute handi bat sortu zuena edo mugiarazi zuena komunitate bat. Orduen, non daude gure txingarrak, ez? Eta non daude gure txikitasuna horren non dago gure txikitasun horren jatorri. Zertaz dugu hain sinentzien txikiek garela eta txikiek garenez ez dugula baitasunik gauza hondik egiteko ez dakit zuen iritzen zein izango den erranen duzuen, baina niretako komunitate batek pentsatzea ze hezkuntza eredu nahi dugun eta egitea martxan patzea, hoi handi ez bali bada, ez dakit zer izango dena handi. Niretako hoi ez da txiki bezala deskribatuko nuken zerbait. Orduan, zenbat erik daude zuen baitan, erran dute, gero. Bigarrena, zertarako balio dugu elkar ez ezagutzea. Erran dugu, bizi garela distantziak lausotuago edo difuminatuago dauden garai batean. Aukera dugu ezagutzeko komunitate pile bat inguruen ditugunak. Eta ez doi bakarrik. Komunitate hori ezagutzerakoan gure burue ere ezagutzeko. Ze, klaro, hoi da bueltako ariketa holako egoera baten zaudelaik, ez? Zuk zure autodiagnostiko bat egitea eta bertzea azaltzeko. Eta gainera, zenbat kasu behar edo bertze hizkuntzetako hiztun ditugu gure inguruan, horiek baina fisikoki hurbil. Gure auzoan, gure herrien, gure hirien, ez? Horren, zer ematen digu edo zer kentzen digu elkar ez ezagutze horrek edo aukera hori baztertzeak. Eta hirugarren galdera, amesteko gai garen, ez? Lehenago errandatzen, nire ustez, gure historia biziontan ekarpena iteko aukera badugula, eta aukera amesteko gaitasun hori bali badugu, bali badakigu, irudikatzen bali badugu zer egin nahi dugun, pausu batera dago egitea, ez? Zer egin nahi dugu eta bigarrena da nora. Orduan, gaitasunik bali badugu irudikatzeko, segurazki apatuko dugu modu ere egiteko. Hortxe, zuei uzten, zuekin eztabaidatzen nahiko nukeen gaia. Futurologia eraikitzaile egitea. Eta batez ere, abiatuta Erik ezagutzean irakaspenetik. Ez Erik izaten altzen edo bertze, auzuko bertze edo zein aur, ez da Erik mirestean zerbait ezik. Eta uste dut, berak irakatsitako hortatik bueltan emateko modu bat dela hausnarketa hauek egitea eta akziora pasatzea gero. Eta hortxe galderak eta mikroa bueltan emango dugu zuek erantzuteko.